Beste honekin, zer? Konpota, bai. Hau laberako, Bai, eta? Hori ez ez? Hau mailako, Eta hau borritxoa, momen dagoena? Hauxe. Zerako. lagun batek kontatu zidan Japoniatik bueltan arboladi batek itxutu zuela. Zer da?
galdetu ziren bertakoei. Eta bertakoak erantzun. Hori, sagaztia. Inguratutakoan konturatu zen. Sagar guztiak, zilarrezko txapelez jantzita zeuzkaten. Eguzki, txori, haize, euritik babesteko. Eta dendenak, perfektuak iristeko. Dendak, hemen perfektua ez den sagarrak, ez du erosletik. Hori esan zioten dien lagunari. Zoriontsu naiz hemen honetan, neurriz eta formaz, desberdinak diren zagarren erreinoan. Arra duten zagarrak, tentagarri diren lurrean. Zagarren perfektuen, paradisuan. Zema bekatu gabitzen dira, zagar bakarrean. Askoz gehiago, horregatik da frutarik ederrena. Haiek,